Gabon. Ez, zain zeudeten ez da, ia zer esango nuen. Bueno, gaur jokatu nahi dut lehen bai, lehen beraz, aurkezpen gutxi. Zurekin bat, zutan gaur ere, zakuan, 11.475 € ditugu. Eta bikaiak prest dagoeneko. Beraz, animatu zuek ere, gurekin bat egiten badakizue, lan taldea edo taldea osatu beharko duzue. Ametsa pentsatu, konfiantza askoki eta ilusioa. Eta ondo pasatzeko gogoa, noiz, noski baiet. Eta izena eman, hementxe behian daukazue, informazio guztia nola egin eta hori guztia badakizue. Bi taldea aurrez aurre, Ulia Bera bolei jokalaria batetik eta Zanpantzarrak lagun taldea bestetik. Zarautzen hasiko gara. Zein lurraldetan dago Sodupe. Izen horrekin pixkat iparraldeko ezer emateko zakela purdi esango. Ez! Bueno, zagarrotegi batea juntzaretela, enteratu naiz. Bai. Gorka. Zagarrotegiko MVP behi izan zan. Gamberre bile zinez? Txintxo. Bai, bai. Txotx! Zu aurrengoan jungo naz, ja konfixantza badago. Super mafiosa. Aurrera, Zanpantzarrak! Gorka, Beñat, Oier eta Peru! Zanpantzar! Hoi txikiz, gaur zatoz, ostras, azul, kolore azulekin, zurixaz, oso arrantzale. Bai. Bai. Boti haber arrantzatzen. Boti haber arrantzatzen duzuen, ja, bizkate, ostras, ez duzuen lortzen, eh? Ez, hortxe da, hortxeak hau. Bueno, gure boten ja 11.000 € pasada datxo badagoz, baina zuen momentuz 3.000 € baino gehiago be irabazi duzuen. Bai, oso, bai. Hori bez dago bat ere gaizki. Ez. Eta Yucatanera nahi duzue joan. Bai. Eta Euskal Herriko zagarrotegi guztia bisitatu. Hoi da. Ze ondo? Bueno, ba, zingo gara besterik. Perfecto. Hau, xe da tximista txanda. Peru, gaurkoan zuzeu hasiko zara galderak erantzuten. Erantzuna ez badakizu, txanda pasa, hoi erregartuko du testigua. Eta utzi galderak irakurtzen oso osorik, bale? Venga, besterik gabe. Denbora. Etzi ostirala badak gaur zer da? Asteazkena. Zuzena da. Eskur urte, elur? Urte. Bai. Litxarreriak saltzen diren denda? Gozoki denda. Zuzena da. 8+8 9? 9. Ez, 7. Oier, zer ateratzen da bekokian kolpe bat hartzean? Koskorra. Bai. Ekialdearen beste aldean dagoena? Mendebaldea. Bai. Zenbat aditu endarlatza hitzak? 10. Ez, 3. Ostia. Beñat, zein filosoforena da aitzuloaren mitoaren ideia? Itzapasa. Platón. Bai, zuzena da. Urkiolako santutegia dagoen udalerria? Abadiño. Zuzena da, Gorka. Zein hilabetetan hasten da udazkena ego hemisferioan? Martxoan. Bai. Euskadiko osasun zerbitzua? Osakidetza. Zuzena da. Sanseko entrenatzaia, Xabi? Alonso. Bai. Silaba berean ebakitzen den bokal dikotea? Paso. Diptongoa. Bai, zuzena da. Txano gorritxorin txanoren kolorea. Ah, denbora. Amaika galdera asmatu dituzue oso ondo. Egon, eh? Amar. Oier, amar zer? Ez que, galdera irakurri gabe zein mal letra. Atxe ikusi duzuta, ja. Atxe ikusi eta amar esan dut. Beatzi. Eta zeupe, Peru bederatzi. Beatzi. Bueno, zuen letretako azareten ibezela. Ez que, azkarregi erantzuten dut, orduan. Claro. Egon da amar puntu lehenengo txanda honetan. Oso abila zarete hemen, oso ondo bilizarete. Horain bai, eh? Juna gure armaietara. Eta dagoeneko, zain ditugu gure neskak, gure boleko neskak. Dea prua gara, dea prua gara. Orokorrean, ondo moldatzen geha, nahiz eta idatze oso lehiakorra izan. Zuzua ez errutzeko, gutxi behar du, eh? Motxila hau zeinen hau? Baina baiuntzean, maita garrean gara. Ni, idazlea bebanaz. Ze, liburu berria dizuri. Bai. Nik edertzen da? Eta Frozen? Eta Mulan? Izan ez. Ai, ezki Mulan. Aurrera,
Ulia Bera taldea. Ale, Usue, Leizuri eta Iratxek. Au, au, au! Ai, kaixo neska, zer moduz? Ondo, ondo. Por cierto, Usue, aurreko saioan egon nintzen zurekin berbetan, klaro. Zuzara, Errusian jaiotako baina zara ustarra zara? Bai. Ezagutzen zenituen zanpantzarrak? Bai. Eta zer moduzkoak dira? Ondo. Barre zerri? Guk ez dut zautzen. Ha, ez? Biztaz, ni biztaz. Bueno, eske zuei atela izan asko agertu zarete, txikiz. Badak izue. Bueno, gaur nola etorri zarete? Obeto. Obeto etorri zarete? Bai. Iratxe, kontatu dit txoritxo batek. Aurrekoan, etzen ula oso ondo eraman ez irabaztearena. A ber, ze gustatzen galtzea, baino eskelengo egunean, horgeatu ginean. Hortxe, hortxe, hogei puntu ezan, galdea edo amak puntu galdea, ez da ez gogoratzen, baina bai. Gutxi galdea bat izan zen. Bai. Ta... Apuntatu zara joga ikastaro batera? Bai. Eta... Boleibola. Enpoiatu duzu, entrenatu duzu, suposatzen dut? Bai, pixka irakurri dut. Bueno, ba ikusiko dugun nola moldatzen zareten gure tximista txandan. Badakizu, Iratxe zu zeu hasiko zara galderak erantzuten, ez baldin badeak izu erantzuna, txanda pasasan, eta Leizuri hartuko du zure testigua. Ados? Bai. Venga, denbora. Zenbat pe ditu pinpilin pausa hitzak? Hiru. Bai. Uraren euskal agentzia. Pasa txanda. Txanda pasa, Leizuri. Txanda pasa. Txanda pasa, Usue. Txanda pasa. Txanda pasa, ne? Puea. Ez ura. Zein herritan dago matxitxako lurmuturra ikatzen? Bermeo. Bai. Zerri gozetiak ezkurra. Txanda pasa. Txanda pasa, Leizuri. Txanda pasa. Usue. Txanda pasa. Ane. Txanda pasa. Amets zen erantzun zuzena, Iratxe. Koltsoiak saltzen diren denda. Koltsoien da. Bai. Luxemburgoko hiriburua. Luxemburgo. Bai. Zein hilabatetan hasten da uda ipar hemisferioa. Ikaina. Zuzena da. Zein hiriburutan dago Adarraga pilotalekua. Logroño. Oso ondo. Atea zabaltzeko zerraian sartzen dena. Giltza. Bai, zuzena da. Eguzki sistemako planeta nanoa. Pluton. Bai, zuzena da. Zenbat aditu Aizarna Zabalitzak. Lau. Bai. Iruzurritzaren sinonimoa. Pasetan da. Leizuri, Usue, Ane. Tongo zen erantzun zuzena. Guztira, bederatzi erantzun zuzen, beraz, lauro gita mar puntu lortu dituzu zuen baian, ondo, ez da? Atzo, aurreko saioan baino, bat gehiago. Bai, obeto. Iratxe pozik? Bueno, bai. Bueno, komzi komza, ez da? Komzi komza. Ikus dezagun nola dagoen gure marka gaiu erokorra? Eta hortxe dauka, Gulia Bera taldeak, lauro gita mar puntu eskuratu ditu, eta zanpantzarrek eunda amar puntu. Gordo irabazten hasi zarete. Bai, baina hogei puntu gutxi dira, oseak... Hogei puntu ez dira asko. Hori badakizue, bueno, ba, zue beti bezala ez da, hortxe gongo zarete zuen estrategia pentsatzen. Bai, bai. Bale, ikusiko dugu, nola jokatzen duten neskek bigarren fasean. Hoi da. Izan ere, bai, baretu da ekaitza, bigarren txanda jokatu behar dugu Jaun Andreok eta fasionetan talde bakoitzeko liderrak, edo aktoren nagusiak. Baina, bueno, bai, liderrak, kapitainak. Pauso edo urratxo bat egin beharko du, aurrerantz, zuek ez galdu, bigarren txanda. Otzitu bari jarrai dezagun, Ane. Klaro, hitz egin dut asko zure taldekideki, baina zurekin apenas... Ja, ez dakit. Bakarrik esan dizu begipolita badakazu zela. Bueno, badakizu zela taldeko erromantika, ez? Bueno, ez. Bueno, baizea, ez. Aber, Disneyra joatearen az, ez zuen ametsa Disneyra joatea da. Hori, zeinen ideia da? Nirea. Ah, eta zure Disneyko pelikulari guztokuena? Mulan. Mulan. Hori asko guztain gazta Mulan, bai. Marabila bat a Mulan. Bai, ezke Mulan, bai. Oberena da. Oberena da, eta musu, musu, musu da gozo guai. Bai, dragoia. Bai, bai, marabila bat a, bai, bueno, dana dala. Zuk zer ikasten zen duen? Kasetaritza. Kasetaritza ikasten duzu? Bai. Hala. Bale, bale, kasetaritza, eh? Bai. Eta telebista gura duzuekin, edo irratia, edo idatzko prentza? Idatzi. Idatzi. Bai, bai. Eta zer gustatuko litzaizuk idaztea? Ba ezakit, erreportajeak eta horrela. Ai, bale, ze ondo. Usu, ez zer ikasten zenuen? Auxiliar de enfermeria. Ah, bale, auxiliar de enfermeria. Eta zure, telesai gustokoena? Anatomia de Grey. Bai.
Ez que, eriz, bueno, ezagutzen ditudan erizain danak, mediku danak eta auxiliar danak, beti zaren dabe, euren telesaile guztokoena Anatomia de Grey izaten dela, hori zergatik? Hori, nirea ez, eh? Ah, zuban erizaine... Zupe, bai, nik auxiliar danak. Auxiliar ikasten duzu zepoi, eta zuri ez. Bueno, zuri zerbait ilunagoa edo manga edo, ez? Bai, ni alagore. Vale, osando. Bueno, zuen kapitaina aurreko saioan iratxe izan zan, gaurkoan? Bai, bai, bai. Baita. Zergatik berak eskatu dago, ezta? Bere alde kompetitibak hori eskatu du, ezta? Ez que nahiago dut horren egotea. Nahiago duzu. Bale, bueno, bartu zure lekua. Ostras, ez da beste ditu. Badak izue, zuek ikusiko duzue galdera, aldez aurretik, hogei puntuko balioa izango dute galdera simplek, baina botoia sakatzen baldin baduzue, berrogei puntu izango du galdera horrek. Besterik gabe, az gaitezen. Zurekin bat! Bueno, zurekin bat. Nola deitzen da ehun area dituen azalera karratua? Pentarea, are handi, area edo hektarea. Zu zer ikasten duzu? Ni gizarte lana eta gizarte hezkuntza, baina batxiller zientifikoa egin nuen. Zupe batxiller zientifikoa zer? A ber, eskenduko ditut pentaerea eta hektaerea, izena batik. Ehun area dituzten azalera karratua. Pff, ez nidea. Ehun area dituen azalera karratua. Are handi, esken, ez. Hektaerea eta pentaerea, itzoiekin, bost, zazpi, baina eskeare, area oso simplea da. Eta area, area handi esango dut. Are handi markatuko dugu? Lasai. Hole, nengo galdera, opiska, pero kaka da. Zuzen alda, are handi. Hektarea zen erantzun zuzena, 10.000 metro karratu ditu zehata hori. Hektarea, hektarea. Bueno, lizoia berotu zara, ez da? Ja, lizoia sartu zara jokoan. Bigarren galdera. Horain beste bat dator iratxe, ez zigortu zure burua. Zurekin bat! Hala, zurekin bat! Zein eskualdetan dago Galdakao? Durangaldean, Bilboaldean, Enkarterriaken edo Arratia Nerbioin? Galdakao, Galdakao, Galdakao. Eske bakit Galdako existitzen dela jolasterako naizelako baino. Bolein Galda... Osa, ah... Aha... Eta ospitala dago bai Galdakan. Bakarrik kirolegia, zaudutzen dut. Zango edo Bilboaldea. Bilboaldea markatuko dugu? Bai. Bilboaldea markatuko du iratxek. Eta zuzena alda? Bai, zuzena da, oso ondo! Galdakaokia hogeita mar mila biztanle ditu, eh? Osa, bastante. Eta bakarri polikiroldegi esagutzen duzu. Hospitalea ez... Bueno, hospitalea ez oriondo dago, ez ara lesionatu partidata gero. Bueno, oso ondo. Ala, balizto. Oso ondo, hirugarren galdera. Deiratxe motibatzen hasi da. Ez du jakingo? Bale, ba, utzi denbora pasatzen. Ui, denbora. Hane, zu badakizu erantzuna? Ez. Bale, ba, iratxe, tranquila hartu ze, hane, ez da azarratuko, ez baldin baduzu, galdera asmatzen. Hau xera, nor da Radio Euskadiko Boulevard saioko aurkezlea? Xabier Lapitz edo Xabier García Ramsden? Ez dakit. Ez dakit bainon, beti erantzun Luzena. Luzena? Beti. Así que, Xabier García Ramsden. Xabier García Ramsden. Hau da, 50-50, badakizu. Bai. Ba, Ramsden. Bale, markatuko dugu Xabier García Ramsden. Nintzako Xabier Ramsden. Eta zuzena alda. Bai, zuzena da. Osondo. 2008 bateko apirian hartu zuen Boulevardeko lema. Laugarren galdera.
Zurekin bat! Eta horrein ez badu asmatzen zer? Asmatzen Zein da Alemaniako hiriburua? Munich, Frankfurt, Düsseldorf, ero Berlin. Ai, por Dios. Geografia super gaizkera maten du. Danak dakit erantzuna, eh? Bai. Zua zerretu bengo zinean, ez? Ez que este es Berlin dela, baina horrein txefertan ez dago ziur. Lasai. Ba, Berlin esango dut. Berlin? Bai. Ostia. Berlin markatuko dugu. Eta zuzen alda Berlin. Bai. Lasai, lasai, tia, lasai. Ai, ama. Justo, justo, eh? Bai, bai. Iratxe, zu orain egonor. Orain zure taldekideek erantzun beharko dute galdera. Hortxe dituzte dagoeneko hiru afixak, iarakutsi neskak, afixak. Aufa, oi, hiriak dira. Herriak, hiriak, hiriak, herriak, hiriak. Bale? Eta afixak ordenatu egin beharko dituzte, 40 puntuko balioa du galdera honek. Eta hoxe da galdera. Non bizi da jende gehiago? Horre lotzeko duzu, eh? Iratxe. Iratxe eman buelta, Kari. Ez estresatu, eh? Zure taldekidek diote, jende gehiago bizi dela Biarritzen, ondoren Tolosan eta ondoren Durangon. Bai. Biarritz, Tolosa, Durango. Osa, jende gehiago. Bai, jende gehiago. Nik uste Tolosa, Durango baino txikiagoa dela, eh? Tolosa, Tosa, Durango baino txikiagoa da. Nik ustez baietz. Bai, aldatu. Bai. Venga, Ane, eta Uxue, aldatu. Biarritz. Biarritz. Biarritzen egon zerra noiz bait? Uztet ez ez. Egal bai, ez nago zio. Hola utziko dut. Horre lotziko duzu? Bai. Ados. Hauxe da, erantzuna. Zuzen alda. Ez Durangon bizida jende gehien 28.000 eta 200 biztanle. Biarritzen 24.000 eta 500 eta Tolosan 19.000 eta 500. Bueno, hiru erantzun zuzen, beraz, 100 puntu lortu dituzue bigarren fase honetan eta tximista fasean. Irabazitakoari gehituz gero, guztira 180 puntu eskuratu dituzue, oso ondo neskak. Eta gaina iratxepe bere, oza, sorte hona izan du, ez da? Horre eukidu zutxika potra moment esaten dena galdera batean zuteko orduan. Beraz, orain badakizu egun gure markezinara, itxarotera, ze zanpantzara lehiatu behar dira orain. Eta zanpantzarrak prez, eta, bueno, zorionak txiki, ze enizuen esan, baina gainditu duzu 13. Saioa, ja, 14. Saiora, igaro zarete. Alaxe da, ondo. Ze ondo, eh? Azkatea. Ai, nore Piziz, nore Leo eta nore Virgo. Bueno, zer modu sentitzen zarete, beraz? Ondo. Oso ondo. Jalazter gure zakuko dirua ere gaindituko duzu. Gure zakuko dirua ez duzu irabazten sekula, baina zuen zaku pertsonala handitzen eta handitzen doa. Bai. Bueno, galdetu behar dizuet, zein izango da zuen liderra gaurkoan? Gaur sorpresakin batoz. Sorpresakin? Zein? Aldatzea pentsatu dugu eta Peru jarriko dugu. Peru! Peru! Torri! Agur! Agur! Kompani honi honi guztiak. San txintxoa. Kintxo bili, no? Kintxo bili. Tondo izan. Tondo bili. Listo, listo, ya, listo. Ez que, claro, txintxo bili ez badotza zuesaten. Txintxo bili... Pero igual... Alpergako. Bea. Bueno, badakizue, nola dejo anau. Hortxe doa, lehenengo galdera. Zurekin bat! Bale. Zurekin bat. Zein da zure talderi guztokoena?
Ez da bat bat. Oin roten nahi zetu asko. Ah, on roten zabizun zuten asko. Vale. Zein euskal hiriburutan sortu zen Oskorri taldea? Baionan, Donostian, Donibane Garazin edo Bilbon. Osta gira, taldea zautzete, baino... Ja, baino... Iria... Iriburutan... Ba... Ez da, Donostin bertan ez da nizan, bai. Donostin? Bai, Donostia. Eta gize, ba... Donostia markatuko du perukitok. Aldizu perukit esan. Peru nahiago. Igual dit, igual dit, eh? Bai? Venga. Zuzen alda, Donostia. Ez Bilbon, 1971an sortu zen Bilbon. Isku? Banekin. Zu bat zenekin, ez? Bueno, listo, a ber, inorrez da perfektua. Latza, jau lego galdera izan da, pero zu... Listo. Bigarren galdera. Ah? Gutsi, goi hau. Bale, bale. Zuk, badakizu hau? Egia esan. Uste bai, ez. No, nik ez mintza. Uste bai, ez baina. Bueno, guai, ez zaten jarrita. Zerreiza bar. Galdera, grazia bat, galdera. Grazia... Zer falta zaio aurpegian Hello Kitty-ri? Sudurra edo ahoa? Ostra. Zutxikitan ez zinean ibiltzen Hello Kitty-kin jolasten? Jolastu ez, ikusi, telebistan. Bai, gero, seria, bai, hori da seria guan, bai. Hombre, itzait ez unes. Bai, klaro. Ino, sudurra, bai, ahoa, ez da, ze falta ahoa, zango nuke. Bai, ahoa esango nuke. Ahoa markatuko dugu? Bai. Bale. Eta zuzen alda? Bai, zuzen alda. Eta badakizun nor diseinatu zuen Hello Kitty? Yuko Shimizuk. Eh? Meitu. Hirugarren galdera. Oain presentago dut, oain dut, baina ez utzi. Igual, lagun artean. Denbora! Nork aurkezten du munduko plazan saioa? Nere Aliasek edo Leire Palaciosek? Munduko plazan. Bai, munduko plaza da programa bat, bidaien programa. Bueno, bidaien programa. Hori baino gehiago da. Baina, klaro. Osa, zukulertzeko. Ideik ez dakazu. Ah, bale, bai, ete ben mantzion da, Lisboa kanta jarri zuen fondua Gorka aurri zuela eta. Ah, behatu. Ah, ordu nik usi duzu? Ez, bueno, anuntzioa, baina zein dan pertsona ez dakit. Agati daigan. Leire Palacios, hauet. Bale. Leire Palacios markatuko dugu. 50-50? Bai, bai. Eta zupe luzen aukeratu duzu. Ah, bueno, no es fija tu orden, baño. Zuzena da, Leire Palacios? Bai, zuzena da. Oso ondo, Leire Palacios, bajari arra, bueno, jamau, maja, maja, bera, muso handi bat, guapa. Oso ondo, Peru. Azken galdera, Peru rentzat. Mateo. Kirola esan dibaietu zen. Bai, zurekin. Ui, justo, justo. Justo, justo. Ostras, Pedrin. A ber, zenbat jokalari daude waterpolo talde bakoitzean? Bale. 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 Porteroa barne, eh? Amar, zazpi, sei edo zortzi. Pista barruan, ez? Zer? Osa, piztina barruan, ez kanpokoak kenduta. Pero bai. Bale, bale, baspare, baspare. Bai, bai. Bale. Amar gehi egirutu zait. Bale. Amar sortzire gehi egirutu zait. Zuk eskubaloen jokatzen duzu, ez da? Bai. Porteroa? Bai. Atezaina. Lau... Zei esango nuke. Baina... Zei, zazpi... Igual bost. Orduan? Bi eta erdin bestia.
Zaiz nina estaten matematikakin. Zazpi orduan, bale, zazpi markatuko dugu. Bale, atezaina kontata zazpi dio Peru. Eta zuzen alda? Bai, zuzen alda. Bai, partida bakoitzak 8 minutuko joko eraginkorreko 4 alditan banatzen da. Oso ondo, Peru. Orain, zure taldekidek erantzun beharko dute galdera dagoeneko, badituzte afixakia erakutsi txikiz. Hola! Oi, ze polita. A ber, galdera zein da? Zein da altuagoa? Bizkaiko dorria... Txoin, kutzitanak, guzteko mo. Nik bizko da nela bonito. Oiek izton katxarro zarraitu, baina. Hori ba. Eri betro lakoa la... Hau azken hau txiko nean nik. O nik hau txikillo ikuste atoi baina. Jo. Ni bintzat. Vale, vale, venga. Txekit, eh? Bai, vale. Eta gero honekin etxekit, nun zertu. Ja, ja, eskoleik ondila. Aure ikkiare... Ondila, koin, hain ondila. Bai, oso altu egin, komparatu. Batu txikillo ikuste atoi baina. Ja, baina. No? Ez tegak, ez tonar bat altura. No, alaxe lako jo da. Alaxe? Bai, no. Bai? A ber, zesatea un Peru. Venga, Peru, kari, eman bulta. A ber, zure talekideen ustez, altuagoa da aerosorgailua, ondoren bizkaia dorrea eta ondoren giralda. Ez daude ziur. Aerosorgailua altuna, eh? Ez daude ados? Ostra. Segi. Iba, ez olibustu. Ja. Igual hori ez ton... Txiki, zuek ja ezin duzu erabakirik hartu, eh? Horrein Peruk hartu behar dago erabakia. Eta ja hartu behar dago. Oier da gorka aldatu. Oier da gorka aldatu. Hola xe, utzi gote. Hola xe? Eta zuzena alda. Ez! Giraldak 104 metro! Neurtzen ditu Bizkaia torreak 88. Eta aerosorgailuak 50. Bueno. Listo. Guztira, hiru erantzun zuzen, beraz, 80 puntu eskuratu dituzue bigarren fase honetan, txikiz. Tximiza fasean irabazitakoari gehituz gero, guztira, 180 puntu. Eta orain, ikus dezagun gure markagailu orokorra. Ha! Zanpantzarrak taldeak 180 puntu eta Ulia Bera taldeak 180 puntu! Berdinketa dago! Berdinketa, oza, berdinketa, honek zer esan nahi du? Ba, irugarren fasea normalean beti zaten dut, ez? Erabaki garriena izaten dela, puntu gehien daudelako jokoan bertan, ba, gaur benetan izango dela, erabaki garria. Neskak nola ikusten duzue hau? Bueno, horreko zaioan baino beto bai, ez da? Bai, hori bai. Eta gaurkoan, bueno, tokatuko zaizue, irugarren fasean, bigarren lehiatzea, beraz, zueko horrein ikusi behar duzuena da, zer egiten duten zanpantzarrek? Zalkontuakatera. Eta kontuakatera, hori da. Eta, bueno, zanpantzarekin jokatzen jarraituko dugu, irugarren fasean. Bueno, orain txasiko gara jokatzen, zuek ja, tensi-tensi ez da? Nahi, pixkat. Ez que, klaro, lehenengo fasea zuek irabazi duzue, bigarren fasea zuen aurkariak irabazi dabe. Eta orain zuek lehiatu behar zarete lehen. Beraz? Hoi da. Ezin duzu estrategiari markatu? Ez, ez. Ostras, Pedre. Estrategia honena dan asmatzia da, ozera. Peru, oso presionatuta sentitzen zara? Piskat, a ber. Piskat, ez? Bueno. Galderak jakiteko guagin. Bueno, babadak izue. Galdera simplek 60 puntuko balioa izango dute. Eta botoia sakatzen baldin baduzue, 120 puntu, baina aukerak desagertu egingo dira. Eta hortxe doa lehenengo galdera. Hola utzeko. Bai. Denbora. Amerikako zein estatutan dago Kainaberal lurmuturra? Floridan, Mississippin edo Alabaman?
ondo indue ez ematen. Eh? Ondo induela ez ematen botoiai. Claro. Uztakit. Kañaveral. Muturra. Mississippi esan bat. Eh? Mississippi. Mississippi. Vale. Vale, markatuko dugu Mississippi. Eta zuzen alda? Ez Florida, zan erantzun zuzena. 1950-etik, Amerikako estatu batutako batuen jaurtigunen nagusia da. Aktibitate espazialen gune nagusia. Kabo Cañaveral, hola zan da igual bai? Uztore. Vale, listo. Bigarren galdera. Eske, aukera gabere igual... Bai, mantxe. Vale, venga. Zurekin bat. Bai! Ostras! Eske, du lantzeko gigo esu. Bai. Zein euskal lurraldetan dago laukiz? Zula zai, Peru? Laukiz. Bai, laukiz. Zu, tranqui. Vale. Relax. Gipuzkoa ez. Gipuzkoa ez? Ez. Gipuzkoa? Ez. Zango nuke Bizkaia o Araba. Bizkaia edo Araba, bueno. Bai. Bizkaia edo Araba. Laukiz. Hor... Ize eta egin bukatzea herri nahiko txo da, Bizkaia aldean, zango nuke. Bai, Muskiz. Berriz. Berriz. Gehio ez bat deuz, Laukiz... Bizkaia esan guet. Bizkaia bai, orduan? Bai, ustakita, a ber. Bale, ba, Bizkaia da Peruren erantzuna. Eta Bizkaia zuzena alda? Bai, zuzena da, lauaketa jaiozerretan. Felizitate bezala. Oso ondo, Peru. Oso ondo. Eta ondo egiten duzunean, esaten dizut. Oso ondo egin duzu, Peru. Ja barretxe gurtetza. Beste galdera bat. Igual, bueno... Ez, utzi. Konkerakin asmatuko egin gara. Bai, konkerakin asmatuko. Denbora? Nor da lau urtaroak obraren egilea? Wagner? Stravinsky edo Vivaldi? Bai, zauna da. Zauna da, eta ere bai, bero zangoet, egilean ikustetai ezagunena Vivaldi ezagun nuke. Vivaldi markatuko dugu beraz? Zu, zeuazen ikasten irakasle izateko, ezta? Baina, zoinketa irakaslea edo...? Bai, bueno, bai, buen aztena ez, kirola nahi pamenakin. Ah, bai. Bai. Pista ez da kirola, bueno, a ber. Ordezkapenak inako dozuz beste... Musikan, eh? Musikan adibidez, ia, zuzena alda. Bai, zuzena da, oso ondo. Oso ondo. Zue bazenek iten erantzuna? Aukerakin, bai. Aukera gabe ez dakit esmauko nuke, nortxe. Ez dakiten. Beste galdera bat? Ai... Denbora? Ata gure neske jakingo dute fijo. Bai, hau bakit. Bai? Errautxetatik bir sortzen den egazti mitologikoa. Azkara egitzen jate. Pegaso, Fenix, Hidra. Ez, azkara egitzen dut, ez dakit. Gari. Ez dakit, ez dakit. Harry Potter... Fenix. Fenix uste dala. Harry Potter... No, seguru, baina bai, uste Fenixa dala. Bale. Ba, Fenix markatuko dugu. Harry Potter eta esa parte, osea, beste leku batzutan bezaltzen da Fenixa. Bai, baina... Azte mitologikoa. Ez da bakarrik Harry Potter bezaltzen. Baina adibide bezala, Peru esan du, baxatuko. Zuzen alda, Fenix.
Zuzena da oso ondo. Bai. Eta, azken galdera. Denbora, zabize, bizka segurola, jokatzen. Ondo dago. Ez que ez dakik ikusita dakan edo ez. Aha, Star Wars? Ke ba. Bale. Bueno. Nola du izena Star Warseko errebelden printxesak, printxesak. Ligeia, Leia edo Alia. Ligeia ez dut esango. Ligeia ez? Ez, Leia o Alia. Leia edo Alia. Baina, esken bilak sonatzea. Ez dakit zer, igual beste matetik naztet. Ez dakit bilak, ez dara horzeko pertsona dira, no ez? Ez dakit ez dut ez da pelikulat ikusi. Ez, eh? Ez, ba, klasikak. Jo da nada kitzea. Jo da nada, tigo, nire esantzuna, baina... Baina ez dela... Alia. Ez que Alia sonatzea beste nun baitekoa dela. Alia beste nun baitekoa. Ez dakit? Leia esangoet. Leia. Bai. Ez dakit, ez que ez dakit. Pentsatze pita bat izango ala baino. Leia markatuko dugu. Eta zuzena da Leia. Bai, Leia zuzena da. Eta Alia ez, Aria. Eta Game of Thrones-etik atera duzu. Bai, printzesa bai. Ia zondo. Bueno, guztira, lau erantzun zuzen. Beraz, 300 puntu lortu dituzue fase honetan. Orain badakizue. Itxaron, egon zain, pazientzia. Eta ia nola moldatzen diren gure neskak. Bueno, neska, atera dituzu zuen kalkulak, suposatzen dut. Bai. Gogoratu taldean nola ibiltzen zareten. Zuek voleibol talde baten zabiltzate, guztio batera, berez koordinatuta konbertzarete, ezta? Eta iratxe, zuzara kompetitiba. Bueno, atera zure alde kompetitibo hori, baina ez itzutu. Bale? Bale, bueno, badakizue, zela di joan hau, isilik hobeto nago, lehenengo galdera. Zuk, esan... Zan zen nigun berez, zuzarela oso despistatua, ez? Piskera bat, bai. Jota, ze ardura, eh? Bai, bueno, baina despistatu gana ez gauztak ahaztun zaizkit. Ah, gauztak ahaztu. Baina nasku. Neuri, bai. Zein mendikatetan dago, Zerbino edo Matterhorn mendia. Matterhorn mendia. Andeetan, Pirinioetan edo Alpeetan. Pirinioetan ez dut uste izena batik igual. Bara, Pirinioak... Zerbino, Matterhorn, Andeak, Alpeak... Eukese. Upsis! Zerbino... Jo que se, Alpeak esango ditut. Alpeak? Bale. Bale, markatuko dugu Alpeak aukera. Eta zuzen alda. Bai, zuzena da, Italiako eta Suitzen mugen artean dago. Ze ondo, 4.768 metroko garaiera du. Zertago izateko. Onda, zigara. Oh, usueia dabil, ai, horrengoan botea sakatuko dugu. Lasai, horren diketak izan galdera, usue. Hau xe da bigarren galdera. Denbora. Urkabustaiz. Zein euskal lurraldetan dago Urkabustaiz? Araban, Gipuzkoan edo Zuberoan? Gipuzkoa kenduko dut. Gipuzkoa fuera? Bai, uste dut hemen ez dagoela. Bara, Gipuzkoa fuera. Araba, Zuberoa. Zuberoa.
Araba esango dut. Araba? Bai. Markatuko dugu Araba. Eta zuzen alda Araba. Babai, zuzena da. Urka Bustaiz izena zehatzabak izateko, Urka Herria eta Bustaiz antzinako izenek konposatua da. Urka Bustaiz, Araban. Hirugarren galdera. Ui, ez duzu nahi arriskatu, eh? Ez da kasu tentaziorik voleiboleko baloia maten du, gure bola. Nago diogu itxi. Bale, Bueno, iratxa. Zenbat izar ditu Europako banderak? 12, 14 edo 17? Zabiz. Zabiz banderi, banderi irudikatzen zabiz? Blande... Zotetzut, a ver, ba, banderi da, hola. Nik uste dut... Zirkulo perfecto bat dela. Osa, ez dira lazazpi eta zazpi, nik uste dut segi eta segi dela. Eta zazpi asko, dira nik uste dut. Eta malo, iguale bai. Bat, bi, iru, lau, bai, erlo jugar bezala, 12. 12 markatuko dugu, flipatena zeuaz. 12, 14 edo 27. Iratxek esan du 12, ze bandera bisualizatu egin du. Eta zuzen alda. Bai! Bi erakunden bandera ofiziala da zehatzagoa izateko. Europako Kontseilua eta Europar Batasuna, baita. Tia, dakazu imaginazinei bat? Osea, rollo guai, eh? Zuzara artistika total, ni bezala. Bai, bai, bai. Beste galdera bat. Bai. Zurekin bat! Oso ondo. Ai, mitologia eta frikismo pixkabe bai. Begietara begiratuz gero, harri bihurtzen zaituen izaki mitologikoa. Medusa. Oso ondo, bale, medusa. Medusa, supersegura, medusa. Medusa, zuzen alda. Bai, zuzen alda. Oso ondo. Brontzezko eskuak zituela diote. Urrezko egalak eta hilaren ordez, zugean zituen buruan. Neskatoa. Neskatoa. Beste galdera bat. Zuek ez dakizuen? Bale. Ia aukerekin asmatzen duen behintzat, denbora. Zein kirolekin lotzen duzu Ane Mintegi? Tenisa, surfa edo automobilismoa? Tenisarekin, surfarekin edo automobilismoarekin? Tenisa asko gustatzen zait. Bai? Zik esango nuke ez ez. Surfa... Automobilismoa... 50-50 gaintxe hori nago. Ane Mintegi, automobilismoa esango dut. Automobilismoa? Luzteagoa da. Bai? Markatuko dugu? Bai. Markatuko dugu automobilismoa? Eta zuzena da? Ez tenisa! Zen erantzun zuzena. Idiazabalgo kirolariak 2021 urtean Wimbledongo txapelketa irabazi zuen gazte mailan. Lo tenisa gustoko duzu, baina gian bizkan osexagoak ikusten dozu. Igual bai. Bueno, guztira, 4 erantzun zuzen eta 300 puntu. Ikus dezagun markagailu orokorra. Ulia Bera taldeak 480 puntu eta Zanpantzarrak taldeak 480 puntu. Vale. Berdinketa barriro be. Ordun, nor pasatuko da finkapenera?
fases fase aztertuz gero, lehenengo fasean, zanpantzarrek puntu gehi irabazi dutenez, beraie pasatuko dira finkapenera. Eta zuei, Uliabera taldea, basamarko dotzagu, urrengora arte, eta, bueno, Iratxe, zure kompetitibismoa, atera horrengo saioan, badakizu, eh? Oso azkarra zara, oso ondo ibili zara, aurreko saioan ondo eraritu zineten, gaur, hobeto, eta urrengo saioan, ja, toperan nahi zeitzu zedikusi. Beraz, urrengora arte neskak, musu handi bat. Mua, mua, mua. Urrengora arte, Kari. Eta orain bai, Jaun Andreok finkapenera goaz. Finkapenean aurretik lortuko puntuak euro bilakatuko dira. Hori ondo dakite gure zanpantzarrek hiru minutu ukiko dozuez proba osatzeko. Gorka, zu normalen ez ari biltzen pistak ematen? Horregatik esan dira eta behar zemoz ibiltzen izen pistak ematen. Abester moduz ez da pistak ematen, ostras. Eta pero, zu normalen ez ari biltzen asmatzen. Ez da, ere. Ez da, ere, bueno, ba ikusiko dugu. A ver. Badakizue, iru minutu eta lauren eta laurogeita mar puntu daukazue, beraz erantzun zuzen bakoitzeko, berrogeita bederatzi euro lortuko dituzue puntuen euneko amar. Zurekin bat? Zurekin bat. Aupa Yucatán? Aupa Yucatán. Aurrera. Espagetiak. Karakolak. Tomatea. Makarroiak. Zuzena da. Palma. Lava. Magma. Sumendia. Bai, zuzena da. Erreportaia. Kaseta. Kaseta hitzak ez du balio, beraz okertzat eman behar dotzuet berba hori. Beste bat. Spider-Man. Tarantula. Animalia. Armirma. Bai, zuzena da, oso ondo. Bi minuta, bost segundo. Joen olaek. Itxasoa. Lanzarote. Palma. Isla. Irla. Beste, sinonimoa? Irla. Bai, zuzena da, oso ondo. Eguzkia. Iluntzean. Dizdiratxua. Ilargia. Ez, izarra. Minututa erdi. Kirola. Tanta. Likidoa. Ura. Ez, izerdia. Minututa amabost. Musu. Bi. Pintalabios. España. Bai, zuzena da. Minutu bat. Jan. Txikipolit. Tokia. Taberna. Jatetxea. Ez. Jatetxea. Azken hitza, berrogeita lau segundu. Pilotan. Bikoa. Horma. Bai, zuzena da, oso ondo. Bueno, eta bukatu dituzue itz guztia. Guztira zei galdera zuzen. Eta berreun eta laurogeita amalau. Euro lortu dituzue. Iaia, iruen, oso ondo, txikiz. Aberazten, apurka-apurka, txika-gitxika. Yucatán gerozta errealagoa da, zuentzako. Bai, bai. Bueno, errealagoa izango da, gure zakuko dirua eramaten baldin baduzue. Beraz, zuek ez galdu, finala! Finala hemen da, eta hemen txe gure botea, gure zakoa, gure altxorra. Amaika mila, laurenu eta laurogeita amabost euro. Bueno, badakizu, azteko hautatu gaia. Eta hau etxek dira, gaurko
hiru gaiak. Eta badakizu oso garrantzitsua dela, gaia ondo aukeratzea. Nor nori nork? Nor izango ikuar pertsonajen bat osartuko den, nor. Nor izan zen ez da gitzer. Nori, ba, nori eman zioten. Nork egin zuen, nor sortu zuen. Igual hori, esatea. Txekit, eh? Igual nor, ok. Nork. Nor. Nor. Nor, geho, nortasunak inde aldi jun. Abestia eta... Vale, ba. Nortasuna girea norkena agertu daitekela. Ez, nortasuna. Ah, vale. Nor esatea gora? Nor esatea. Ezeko, no? Vale. Nor esango du. Nor. Bai. Bai. Nor. Bai. N-O-R. Oso ondo. Vale, ba, nor da aukeratutako gaia. Bada espadan bak, zutela ondo entzut, txikiz, a ber. Bueno, Peru, ze, eh? Animo aso? Bai. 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 Bueno. Aukerak eta... Badakizu, hiru galdera asmatu beharko dituzu, hirurak asmatzen baldin badituzu, super galdera erantzun beharko duzu. Bale, oso da. Hauxe da... Bixa, mategula. Bai ez da. Bai, joe. Hauxe da nor gaiaren barruan aurkitu dezakegun lehenengo galdera. Nor izan zen lehen lehendakaria. Aukerak hau etxek dira. Jose Antonio Agirre edo Jose Antonio Ardanza. Asmatzen badet iskuk akatiko dit. Asmatzen baduzu edo? Akatu baino gehiago, txikitu. Ah, ez bazu. Oi, txikitu, bueno, amenazaik ez, mehaturik ez. Broma ez. Jose Antonio Agirre. Asmatuko duzu orduan, ez? Espero. Espero duzu baiet. Zein izan duzu barkatu? Jose Antonio Agirre. Jose Antonio Agirre. Markatuko dugu, gordeko dugu erantzun hori. Lazeitu zara pixkat? Ez, igual. Isku nabaritzen duzu ez, zure atzean, doio. Bigarren galdera. Nongo erregina da nor? Nor. Eta aukerak hauetxek dira. Malasia, Danimarka edo Jordania. Erregina, eh? Ez te kontrolatzen monarkian da asuntoi errepublikan eta hori klabia izango zen jakitia. No, ba, jakiteko erregina nun daun da nun ez da hon. Baina abizena gatik, entzateta abizena izango ala bestakit, Danimarka esango nuke. Danimarka markatuko dugu beraz. Gorde egingo dugu erantzuna. Eta, hirugarren galdera. A ber. Zein talderena da, nor nori nork abestia. Gusatei. Eta hauetxek dira aukerak. Sorotan bele. EH Sukarra, Gozategi edo Egan. Gozategi. Zene, seguro. Arge daukazu? Bai. Venga, Gozategi markatuko dugu. Eta gordengo dugu erantzun hori. Uf. Lehenengo galdera hauxe zen. Nor izan zen lehen lehendakaria, beldurrez erantzun duzu. Bai, ez bat ez mauk bani joak horreka. Esan duzu, Jose Antonio Agirre. Eta zuzen alda. Zuzena da, oso ondo. 1986ko urritik, 1960ra arte, Eusko Jaurlaritzako lehen lehendakaria izan zen, Jose Antonio Agirre. Hirugarren galdera hauxe zen. Zein talderena da, nor nori nork abestia. Esan duzu, Gozategi. Eta zuzen alda, Gozategi. Bai, zuzena da. Iskuren talde favoritoa. Bueno, bai. Bai, bueno, maitatuenetarikoa. Kasiano. Bai, hori da, bai. Kasiano eta gero. Hori da, oso ondo. Bueno, bi galdera asmatu dituzu. Eta... hauxe zen bigarren galdera. Nongo erregina da nor? Eta zuk esan duzu, Danimarka. Bai. Eta zuzen alda?
Ez! Jordania zen erantzun zuzena. Juseinen alarguna da nor, gerotago Rania de Jordania bebai. Bueno, dana dela, gaur ez duzue, gaur gure ezaguko dirua. Irabazi, baina 284 euro irabazi dituzue. Eta guztira, zu, 3.000, ia 4.000 euro irabazi dituzue gure saioan, beraz orionak txikiz, eta hurrengoan be gurean lehiatzeko aukera izango duzue. Eta kontuz, hurrengo saioan, gure zakoan 12.000 euro egongo dira. Badakizu, azteleretik ostegunera, hemen txegongo garela, zurekin bat egiteko prest. Gaueko 9 tiretan. Aio! Muah!